hogei inguruan ibiltzen gera, urtero ateratzen gera mendira, ez? Ibilbide itxera eta alako elkarrekin, gero parre asko itxe dugulako, eta gero da modu bat mendia jarraitzeko urte osoan, kirola egiteko eta elkartzeko emakumeak elkarrekin, ez? Arazoak kentzeko. 12 urte hasi ginen lehenengo urtie bateratzen. Orduan geneukan 30 urte inguruan, ezagutzen dugu Pirineoetako mendi asko, egon gera Barrueko Zentukaren, egon gera Tiriman. Egon gera ere, Picos de Europa, Italia. Bai, nire. Ze kirol dira praktikatzen? Euskal dantza. Euskal dantza. Kirola da, euskal dantza? Ez da? Igual ez gara osartuko, Bueno, a ver, batez ere, berak ere oso ona da palaz jolasten, ez? Eta irabazten ditu, eta baina oso ona da ere dantza. Dago itzen dantza, mutilak itzen zituen garai batean, kapitan moduko historia. Orduan, esaten dugu dantza, euskal dantza edo dantza dala kirola, luzaketak itzen dutelako eta fisiko aldetik lantzen dutelako asko. Azizke ja ziria sartzen dantzi kirol morun ja eskoletan. Zurika nire amarekin jolasten du, balara. Amadek izin da zure ama ere oso ondo jolasten du. Bai, ezagutzen du, bai, egisa da. Eta hemen dago, ospatzen txapelketa bat irabazi dela. Kontxako txapelketia. Mindarekin, irabazi zuen olimpiadetan egina brutzezko egina. Eta iruditzen zaigula, munduko guztiko honenetarikoak dijoa zela olimpiadetara. Bai, zergatik gustatzen zaizu argazki zahar bat golan ikustea emakumeak lehiatzen. Zan izan agaitxikazen, eskerrak, emakume horri eskerrak gaur egun, gure iruditzen zaigu normala da gauza bat, lehen, gainera oso gazte egiten zuten, gero ja behin adi bat eskerostikan ja amak izan behar zian, eta ja kirolaren mundua pentsa ezina zan, ez? Eta gaur egun igual normaltza daukagun gauza bat lehen imposiblia zan. Eta de hecho, zazen disiplina askota ez zigula dagatzen parte hartzen. Adibidez, maratoi baten emakume batek ezin zuen parte hartu, eta lehenengo emakumea funzan erdimo zorrotuta, eta azkenean epaiek harrapatu zuten, eta lasterketatik bota egin zuten, eta mutilak hartu, eta atzera berriz ere lasterketan sartu zuten. Eta gaur egun, pentsa hori den posible, emakume hura izkutuan egin behar izan zuen. Nola kaizena? Lagunak, elkartea. Zela kaizena elkartea. Goibako laguntaldean. Bai, hor zaude laguntaldean elkarteak, Baina mendia nola lokatzen eta harrietan. Bai, erroberak bitxu ikusten, erroberak dira potoduagoak, dira, eta gero amortigazioa ere, izan behar dira... Daude disiplina ezberdinak, izan daiteke bat, deitzen dela kilometro vertikala da, 1000 metro desnivel positibo, itetzen bakera 60 metroan, adibidez, lasterketa bukatzen da 1060 metrotan, eta izan behar dut distantzi motz baten. Eta izaten da, karrera esplosiua da, igoera bakarrik, eta hori da, hainoa dagona egiten. Aldiz maili, nadaia, lehen esan dugu zela maratoi bat, 40 kilometro, mendian gora bera, ez da bakarrik igoera jetxierak, eta gero mendian ere lautadak badaude ez da nahi go. Eta hori da, maili dagona egiten. Gero, Pilar zer da ezaguna? Pilar nik uste dugu garen mundu guztiak ezagutzen du korrikalari moduan, zuentzako igualet, baina guretzako referentzia bat izan da, ezaguna, emakume horiek eta gero, nik uste dut izan dela, Pilar izan dela urrengo pausua, ez dakitez, guretzako.
Ze jendeak esaten du, ez dizuen ematen beldurra mendian animaliak, eta nik uste beldurra ematen duten adiala bi hanketako animaliak. Lau hanketako animaliak normalian zute zer egite. Jende askori igual oso larriak iruditzen zaizkion gauza zuri normalak iruditzen zaizu, egiten dizu, ez dakit hotzago, baina, bueno. La fuerza mental, esaten. Jakin zer dan benetan garrantzitsua, baina jakin zer dan benetan garrantzitsua, ezin badaki benetan garrantzitsua ez dela lasterketa bat egitea, bizitzan garrantzitsua benetan beste gauza batzuk dira. Harremana, jendearekin, familia, ikasketa, lana, horre dira gauza garrantzitsua. Nire bikoteak esaten du, eta hori horrena da, berak esaten du, ni asto on bat izango naiz, baina ere sekulan izango zaldi lasterkari bat. Norbera jakin behar du ere bai, nun dagoen bere lekua, eta bere lekuarekin disfrutatzen jakin, ni asto ba nahi, asto on bat izango naiz. Ez dakate ez zertan mundu guztiak zaldi lasterkariak izan behar.